Buena cuadrilla, atxalde handen hori. Rubia? Lotxa, eta zuk? Pues orduan edekin lehiatu. Venga, bai ala bai. Bai ala bai, telebizten azaldu eta mira, ez dini guapa dagoen hemen gure. Bai. Venga, bol baietz orduan. Bol baietz eta txalotu. Txalotu, xondo. Venga, izena? Eusebi. Eusebi, nungo zea? Portaltekoa. Orain, 5 minutotan galderak. Bai. Jakin zero bota eta bestela galdetu. Ados eta alik eta azkarren. Venga, denbora, zein da musika idazteko erabiltzen den 5 lerroko multzoa? Zein da musika idazteko erabiltzen den 5 lerroko multzoa? Pentagrama. Denbora! 10 segundo besterik ez, eta zuzen, 20 euro! 20 euro ja! Jak! 20 euro! Gusten? Oso ondo, txaloto, oso ondo! Jak! Ez da intzaila ba? Ez da. Ez da intzaila? Lehenengoa? Bai, lehenengoa. Bueno. Ikusko du. Zertan egiten duzulan, esan duzulen? Nik kotxingerelaz. Hambre, eta ondo? Ondo, bai. Bueno, gaur egun libre, baina niri esker, eguna konpontuko duzu. Ikustu duzu. Demora, ze ofizio zuten 7 ipotxek. Ze ofizio zuten 7 ipotxek. Ez zera, leñadorak, baina... Bestela galdetu. Leñadorak ez, leñadorak. Nola? Baina leñadorak, baina ez, zelan ez den da. Ez zera mendien. Bai, mendian. Bai, mendian, klaro. Bueno, denbora, venga. Jesus, dutu. Denbora, lasai. Zer esaztu duzten, bai. Minuto bat eta segundu bat. Hori asko da. Bueno, 7 ipotxak. Bizkaiko da. Loro. Ez? Hori da, Bai, hori da. Bueno, zu diozu mendien lan entzutela. Bai. Bueno, baina mendian berezikin nun. Zera mendian? Mendian berezikin nun. Zera bosketan, zera... norbatek... Hori ez da uste ez. Norbatek esan du mina. Hori da, bai. Miatzariak ziren. Bueno. Karri, 20 euro, mendian bai. Nori zen da. Meategi batean. Nori zen da. Minuto bat eta segundu bat oainikan, agortuta. Venga, denbora, nola ditzen zaio ardoan adiktua denari? Nola ditzen zaio ardoan bai. adiktua denari? Bodegatan. Bai, baina ofizio bada edo... Enologo. Denbora. Bueno. Bai. Enologoa, ez? Bai, enologoa. Minutu bat eta 6. Ardotan, ardoa probatzen... Hori ze, enologoa da. Enologoa da, oso ondo, zuzen! Bertze, 20 euro, oso ondo. Eta bere kentsu da. Oso ondo, jaka. Zametxe daude, zure laguna bila barbitzen hasi. Animatzen dauz, bai. Oida, ardoan aditua... Bai, enologoa. Enologoa. Demora, zeintzan Akilesen punto ahula. Debila. Zera taloie. Taloie? Bai? Bai. Denbora. Minuto bat 24. Taloia edo orpoa edo... Orpoa edo lirutzen. Akilesen punto ahula. Orpoa zen, oso ondo, bertze 20 euro. Edo taloia, edo bestela... Ospazurda. Ospazurda bere bai. Bueno, ja. Ja, berrogei euro. Jon dire sorti bere arantza. Aizia, Eta mira, etorri de laguntzen, baina... Claro. Momentuz ez du laguntzen. Lagunduten, lagunduten. Oide. Bueno, jarra izagun. Denbora, ze arrazako txakurrek dute urdina. Mingaina urdina. Ze arraza. Ze arraza. Eta bestela galdetu hortikan? Venga. Mi urdina. Oso txakur bereziak dira. Hortik horrezkadona badaude eta venga. Ia. Venga, azka. Bueno. Ia, zelau txakurrede con mina urdina. Txau da, ezta? Txau. Txau. Bai. Denbora. 2 minutu. 2 minuto. Ondo. Horra esan dizute? Bai, obitze. Bai. Bueno, eta zure ustez, haren ustez, euskaraz. txatxau edo, baute, mingaina urdina. Bai, bazuzen, oso ondo. Hala da, txatxau. Hola, eta bestela de Sharpei. Sharpei, txau bai. Bueno, txau da, nahi genuena. Eta ondo, 60 euro. 2 minuto, bainikan bertze 3 jokoan aritzeko. Denbora, nola da modu indikatiboko orainaldiaren lehenengo pertsona? Nola da modu indikatiboko orainaldiaren lehenengo pertsona? Ni naiz. Bai? Bai. Denbora? Ni naiz, zuzara, gura da. I am, we
Ez, bai. Naiz, oso ondo, zuzen, oso ondo. Bueno, ba, lehenengo hartu duzu. Oso ondo. Ez du Bizkaieraz ondo eta batua, ez baina... Baina, neurratzen duzu ondo baina nobeto. Baina, zarra. Ez, ondo izea. 80 euro. Bueno, hacemos pelikulak eta ikusten dut duzu. Bataren baten, bai, baina... Ikusi zuen azkena ezin izan du da. Jo robot. Denbora, nor zuzendu zuen 1982an Blade Runner pelikula. Blade Runner pelikula. Blade Runner. Bega, nork intzon, nork zuzendu zuen 1982an. Eta bestela galdetu hortikan, venga, denbora gauzula, bita hogeita mar, denbora arte joan bertan. Ia! Ai! Pelikula nor gailden... Bai, nor gailden... Mucho azkar, venga. Nor gailden akaburengo pelikulea badakizue, nor indeu... Minuto berroita mar, ja. Nor gailden. Denbora hortzen nahi da, eta... 2010. Ez dakizue? Ba, pues ez dakia. Ia, ni segidu egin bat. Venga, azkar! Ia! Segigot. Zelan? Ridley Scott. Eskerrik asko. Ridley Scott. Venga, bai, Ridley Scott. Azkar, Osebi. A ver. Ridley Scott! Denbora! Neska, 4 minutu eta 7 segundu. Oraingo honetan denbora asko erabili duzu. Bai. Eta azkenean, zer esateko, Ridley Scott. Hori ze. Bai, uste duzu berak zuzendu zula Blade Runner. Bai, hori ze. Bai, zuzen! Oso ondo! Bueno, denbora galdu duzu, baina behintzat dira, Eskerrik asko. Bueno, ez dago izki. 47. Bai. 47, hainik amadire segundu batzuk. 1 euro. Ta, gero eta lasaiago do. Baina, ondo pasaten. Baina, ondo. Garrantzitzu ez, jende askoak beldurra do. Bakizu zer dan, nobedade. Oida, gauza berria. Guk ez teku hori nobedade. Eta batzuk ez kamara gordo daude eta zakizan, txara guartzen ere. Gure edadea zizteuke honen gauzak, eta hori bai. Zer daukazten grazia rakenetan ari horrekin, ondo dago. Denbora, ze zuaitzetik ateratzen da kortsoa. Alkorrak. Bai? Bai. Denbora. Lauta egita bi, ez duzu bita pentsatu, alkornoke bota, eta... Ondo, alkornoke, euskeraz, artelatza. Artelatza. Oso ondo. Errazaideko zu artelatza da. Bueno, asko dakizuzuk, Asko dakizu, Ekonomiste naz. Tori, jak? Kozinere bai naz, bai, ekonomiste bere bai. Ekonomiste ere bai? Amiga, bueno, bintzat dire biltzen trebea. Eta, bueno, asko irakoriko duzu, pentsatzen dut. Bai. Irakorri hori beti hona da, eta... Demora, ze simbolo erabiltzen da Twitterren erabiltzailearen izen aurretik? Ze simbolo erabiltzen da Twitterren erabiltzailearen izen aurretik? Izen aurretik... Zer erabiltzen da? Interneten zelan da. Twitterren. Zela simboloa, arroba ez da, ez da bai. Bai? Bai, Euskaraz nola da arroba? Arroba ez dakit zela ez da. Bueno, arroba, abildua? Bai. Abildua? Bai? Denbora. 48. Twitterren, Twitterrek edo ez duzu? Ez? Ni bai. Julian Jantzi bat. Bai bazo, Espainian animatzen bazia, basartu horta egitio. Baina nire umek eta gine izena bai, baina nik ez. Bueno, izenaren aurretik erabiltzen den simbolua abildua, oso ondo. Bai, oso ondo. Onda, ajuzkeldune. Abildua. Errubia oso ondo, Ajuzkeldune. Tori. 140 euro, emakumea. Duela 5 minutu antxe zinen, kafe bat hartzen lasai derrian. Hori zeba. Eta orain? Ajute ezi ondo. Bueno, aberaztu, zara aberaztu, baina... Ez, baina, ilusinio zer. Hoi da, esperentzi berri bat, ondo pasau. Euro batzu patrika. Esperentzi berri bat, eta... Baina, bainik ez da bukau. Denbora, nor da Iruñeko alkatia? Iruñako alkatia, Naparra. Ez Maria eta Jose. La Barcina da. Bai. Denbora. Puertalteko arrestarra. 47. Yolanda Barcina? Bai. Bueno, politikan dabil. Eta ez da gaur egungo baizik eta dara mazkila urte batzu. Bai. Izango izot, Yolanda Barcina izan duzela Iruñako alkatia. Gaur egun da Nafarroko presidenta. Baizu nor da alkatia, gaur egun? Ez. Enrique Maya. Hori estoy aquí. Ahí va, zure. Bueno, jako euro batekara. Hori ze. Bai, alderdi berekoa da, baina Barcina dago gobernuan, eta Enrique Maya Iruña. Hoi hola da. Bueno, 4 minutu eta 57 segundu, ez du ematen denborarik da. Ez berez, etarako. Beraz, 5 minutu hauek,
bukatuta, Parece. eta zenbat diru, zenbatu dezagun aber, Ja, hogei, ez? 2, 3, 4, 5 eta 6. 6, hogei euro. Bai. Txalo bat, ondo. Gauzak ondo indikilako. Baina hogei hauek, bihurtzen aldira, Bai. 240. Eta zelan, Bikoitza. eta zelan. Proba bat egin, ondo zehatzen bada, lortuko zu bikoitza, Bai. baina ez pauzu lortzen, Dena zer. emoten dutut. Hoi da, ordan da. Edo espabele. Bikoitza, ara ezer, edo horrekin gerau. Emetik etor da, emetik jongo da. Bazuk erabaki? Bai. Bai? Ingo. Orduan, bost baietz, inunduko proba? Bai. Bai? Venga, bost baietz, Venga. eta egin dezagon proba hori. Hortxe. Oantxe, ari zinen esaten, lasai naiz, hemen hurbil badago ambulantziaren bat edo. Baina ze proba bota espero duzu. Hori ze ba. Ez da konkisa, Bai, Ez da ez konkisa. da konkisa, ez. Hala, saiago. Hala. Proba. Ia, Gure proba. ezagun, ze proba tokatu zaizun. Ni aio nintzen, duela 46 urte, azaruan. Zu noiz jaio azara? Jaio. Hilabetia. Noiz jaio azara zu? Ni Hilabetia. apirilen. Apirilan. Bai. Ni azaruan, zu apirilan. Apirilan. Vale. Apirilan badago jende asko, jaio dena, ezta? Apirila, uda berria, bueno, vale. Zure hilabete berean, Bai. hau da, apirilan, Aprilan. jaiotako Bai. 3 lagun, Bai. 3 topa behar dituzu. Bai. Topatu behar dituzu, 3 lagun. Bai. Aurrak ez, Ez. helduk, Helduk. 3 pertsona. Bai. Onatekarri, edo pertsona, edo bere nan, bere Bai, karneta, bai, konprobatzeko. Bai. Hori dena, 80 segundotan. 3 pertsona, 80 segundotan, apirilan jaiotakoak. Denbora! Venga, azkar! Aprilako nor da? Bide zu bakarrik, Raperes. venga. Venga, Aprilako apirila, bataran bat. azkar. Aprilako bataran bat. Aprilako jaio dantza. Jaio nintzen, aprilan. Aprilan jaio nintzen bataran bat. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Aprilan jaio nintzen bataran bat. Aprilan. Aitu, aprilan, zuk. Ia, jaio nintzen. Aprilan jaio nintzen. Bai, beho irud berdoaz. Aprilan bataran bat. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Berez. Bolsua berez, aprilan. Bano barrorantza. 56. Venga. Aprilan, ez da? Ia, aprilan bataran bat jaio nintzen. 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 Aprilan, ez? Berez. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Ia, aprilan bataran bat jaio nintzen. Aprilan. Abril, nacidos alguna. Abril, bataran bat, no, ez. Aprilan bataran bat jaio nintzen. Ez, ba, Perez. Inor berez, Torri. ni bakarrik. Katxiz. Zer induzue, preguntale la abuela. Ez. Seguru? Bueno, mira, ointxe geratu dut kronua, Bai. ja, tak, Akabada. 3 minutu eta 40 segundo ja, Bai. guztira zen laro eta bar, bat duzura nahiko azkar gaina Bat ezta. bakarrik. Hor, aizian, telefonoz Bai, etxeiten, hor telefonoz no batxe. bai. Eta azkenin galdetuta, apirilan ez. Ez, inor berez. Kasualitatea, eta batzu buelta, Dana demandot, eta bat, duztik. zu bigarna eta hirugarren falta. Aletxe ba. Bueno, bai, Xabi, saiatzea, Bai. azken ez duzu lortu, Ez, bai, bai. eta irabazita zenetio 150 euro hauek galduko dituzu Ba, berriz. ez da dut importante. Gaixua. Bai, ez da bardure. Bueno, Ondo berriz ere pasadot, patrikara. ondo pasadot, eta duzu. bai. Postan Eta aizu gusture, zautzeaz, bai. benetan, humoria eta... Holatxe, venga. Haundi hau gazu, eta Hala. bueno, behintzat argazkizu bat erako dut, bale? Venga. Oro herri Hala. modun eta betirako hementxe, venga. Hala.